Antzinako Greziaren inguruan hitz egingo dizuet. Goazen ba? Hasiko gara sarrerarekin. Lehenik eta behin, jakin behar dugu, Greziar aurreko bi zibilizazioak zeintzuk izan ziren. Alde batetik daukagu hemen zibilizazio minoikoa, eta gero emango, Kretako irlan eman zena, eta gero daukagu zibilizazio mizenikoa, ja, Grezia kontinentalean eman zena, bai? Zer gehiago, non bizi izan ziren Greziarrak Heladean, bai? Eta hauek ez zuten estatu bateratu bat osatu, baina bai zituzten gauza batzuk amankomunean. Polizetan edo hiri estatuetan bizi ziren eta kultura, hizkuntza eta erlijio berdina zeukaten. Hemen daukazue Greziarren alfabetoa. Baina baita ere, hemen ikusi dugun bezala zonaldea. Izan ere, Greziarrak bizi ziren zonalde horreri deitzen diogu Helade. Eta nolakoa zen Helade hori? Ba, oso menditsua, horregatik bultzatu zituen merkataritza aurrera eramatera Mediterraneo itsasoan. Oso ondo, jarraituko dugu, joango gara atzera, eta argi izango ditugu urrengo garaiak zeintzuk izango diren, bai? Garai ilunaren ostean, gogoratu garai iluna deitzen zaiola, garai horren inguruan informazio gutxi daukagulako, eta izango ditu garai arkaikoa, klasikoa eta helenistikoa. Oso ondo, goazen batzera, eta bagoaz arkaikoarekin, bai? Orduan, arkaikoan ematen da polisen sorrera, hiri estatu hoiek. Polis hoietako bakoitzak bazeukan bere gobernu sistema propioa, bere lege propioak, armada propioa, dirua. Orduan, erabat independenteak ziren. Polis mordoa egon ziren 200 gora, baina garrantzitsuenak gero ikusiko dugun bezala aroklasikoan izango ziren Atenas eta Esparta. Eta bakoitzak izango du bere gobernu mota propioa, esan dugun bezala, eta ze gobernu mota zeuden, alde batetik, demokrazia izango dela herriaren gobernua, bai? Eta politika aurrera eramango dute, politikan parte hartuko dugu hiritarrek, hartuko dute politikan parte, gero izango dugu oligarkia, izango dela gutxi batzuen gobernua, eta batzuetan emango da tirania bat, estatu kolpe bat ematen denean boterea lortzeko, eta monarkia bat, errege bat dagoenean. Baita ere, aro arkaikoan kolonizazioen inguruan hitz egin behar dugu, eta hemen klasean hitz egin izuen Delfoseko orakuloaren inguruan. Beraren gana joaten baitziren kolonizazioa ematerako orduan, bai? Eta, baina zer izan ziren kolonizazioak? Ba, bueno, alde batetik zer gertatu zen Grezian. Grezian garai honetan eman zen hazkunde demografiko bat, hau da, biztanleria hasi egin zen, eta lehen esan dizudan bezala, gainera oso menditsua zen, eta lurrik gabe gelditu ziren. Orduan, lur berriak bilatu behar izan zituzten, eta Mediterraneotik edatu ziren koloniak sortzen. Hori izan zen kolonizazioa, nola? Lur berriak bilatu zituzten, eta lurroietan, polis bakoitzak bere kolonia sortzen zuen. Oso, jarraituko dugu aro klasikoarekin. Aro klasikoan, izango da gerra aro bat, bai? Eta izango ditu gerra medikoak eta Peloponesoko gerrak, bai? Gerra medikoetan, gogoratu, hemen ikusiko dugu, nola Greziar eta Pertsiar imperioa, Greziako polisak eta Pertsiar imperioa borrokatu ziren, zergatik Greziar polis hauek hemen Asia txikia deituko den gaur egungo Turkiako kostaldean zeuden nei segertatu zitzen imperio persa urreratu zitzaiela eta konkistatu egin zituela. Orduan hauek altxatu egin ziren eta gerra hasi zen. Eta bestalde izango dugu Peloponesoko gerra medikoak amaitu ostean, eta hemen ikusiko dugu nola Greziar polisak behin Pertsiar imperioak garaituta, bi bandotan elkartuko diren, eta beraien artean borrokatuko diren. Delosoko ligan elkartuko dira Atenasen aliatuak eta Peloponesoko ligan Espartaren aliatuak. Baina, zeuei ikasteko eskatuko dizuedana, erresago izateko izango da taula konparatiboa. Eta taula konparatiboa, atzera egiten ari naiz, barkatu, taula konparatiboa hemen, igoko dut pizkatxo bat, hemen daukagu. Eta orduan, zer jakin behar dugu? Gerra medikoetan, nola, Greziar polisak Pertsiar imperioen aurka borrokatu ziren. Peloponesoko gerran aliz, Atenas Espartaren aurka. Zergatik eman ziren gerra medikoak, esan dizudan bezala, Pertsiak Asia txikiko polis greziarra konkistatu zituelako.
Aldiz, Peloponesoko gerra zergatik eman ziren, Medial gerren ostean Atenasek botere handia lortu zuelako, eta Espartaren interesekin talka egiten zuela, hau da, interes amankomunak zituztelako. Eta nola amaituko da bakoitza? Gerra medikoak, Greziar polisek irabaziko dituzte, eta Atenas bilakatuko da polis indartsuena, eta Peloponesoko gerra bukatuko da Espartaren garaipenarekin, eta eramango du beste polisen aurka politika zapaltzaile bat. Zer esan nahi du? Saiatuko dela, Atenas eta bere aliatuak txikitzen, berak botere guztia izateko. Baina oso gerra gogorra izan zenez, polis guztiak oso ahulduta geratu ziren, bai? Eta hori aprobetxatuko du urrengo garaian Macedoniak. Guazen garai helenistikoarekin. Aurrera ingo dugu garai helenistikoara. Oso ondo, garai helenistikoa, ikusten duzuen bezala, emango da Kristo horretik 358 eta marrera, eta hau emango da, lehenengo Filipo bigarrenarekin, eta bere seme Alessandro Handiarekin. Alessandro Handiak, zer egin zuen Pertsiar imperioa konkistatu zuen, gogoratu bere aitak konkistatu zituela polis guztiak, eta helduko da, hemen ikusiko duzuen bezala, Indiako mugaetaraino. Hemen ikusten dugu nola, Asia txikia konkistatzen duen, Mesopotamia guztia, Pertsiar imperioaren lur guztia konkistatzen dituen, Indiara, edo Indiako mugetara helduz, Eta hemen emango da fenomeno bat jakin behar duguna izango dela helenismoa. Zer izango da helenismoa? Izango da konkista hauei esker, konkistatutako lurralde guzti hauetan, Greziarren kultura eta ohiturak zabaldu eta edatu egingo direla. Oso ondo. Hemen ikusi genuen Draw My Life bat Alejandro Handiaren ingurukoa. Eta jarraian itzin behar dugu Macedoniako falangearen inguruan. Hau zen Macedoniako armadaren muina, eta ikusten duzuen bezala, lehenengo lerroetan, lantzak horizontalki jartzen zituzten eta hauek erasoa eramaten zuten aurrera, eta besteko eukitzen zituzten lantzak vertikalean, hauek erasotzen zutenean babestu ahal izateko. Oso ondo. Jarraituko dugu, bagoaz gizartearekin. Eta gizartean ikusi behar dugu nolakoa zen gizarte piramidea. Eta hemen banatu behar ditugu alde batetik hiritarrak zirenak, edo herritarrak, eta ez herritarrak beste guztiak. Herritarrak nortzuk ziren gutxiengoa ziren, politikan parte hartu zezaketen bakarrak ziren, baita armadan ere, eta zergak ordaintzen zituzten. Gizonezkoak bakarrik, ikusten duzuen bezala, emakumeak piramidearen beko partean egongo dira. Ez herritarren artean banatzen ditugu atzerritarrak, emakumeak eta esklaboak. Eta atzerritar hauek ezin zuten politikan parte hartu, herritarrak zirelako bakarrak, parte hartu zezaketenak, baina armadan parte hartzen zutela eta zergak ordaintzen zituztela herritarrek bezala. Ezin ziren lurren jabeak izan, eta normalean hauek izaten ziren merkatari eta eskulangileak. Eta emakumeak esan dugun bezala ez zituzten eskubideak eta orain hitz egingo dugu beraien inguruan, eta gero behan izango ditugu esklaboak. Hau normalean gerra presoak izaten ziren, eta zenolako lanak izaten zituzten, normalean lanik gogorrenak. Nekazaritza, mehatzaritza, eta baita ere etxeko zerbitzariak ere izaten ziren. Oso ondo. Itxaron egingo dut atzera momentu bat emakumeen inguruan hitz egiteko. Izan ere, emakumeen egoera Grezian nahiko gogorra zen. Zergatik? Gizonen menpe zeudelako. Aita, anaia edo familiako beste gizon baten menpe egoten ziren eta hauek aukeratzen zuten beraiengatik. Norekin eskondu, dibortzio eskubidea gainera izaten zuten bakarrik tratu txarrak jasotzen zituztela frogatzen bat zuten. Egia da, emakume aberatzek umen zainketa zeukatela, baina gero lan gutxi, baina gero emakume gehiengoek umen zainketa eta etxeko zainketa horrez gain lan egin behar zuten, Eta gero aipatu behar ditugu, egon zirela emakume batzuk askeagoak, eta horren adibide perfektua izango da Hipatia Alessandriakoa. Oso ondo, jarraituko dugu, eta jarraituko dugu pizkatxo bat artearekin. Eta artean, hemen, zer eskatuko dizuet? Eskatuko dizuet alde batetik hiru zutabe orden arkitektonikoak, hiru orden arkitektoniko nagusiak ezberdintzea. Lehenengoa daukagu doriarra, eta begiratuko dugu zutaberen beko zatia. Ahaztu egingo dugu arkitrabea, Eta doriarra, ikusiko dugu dekoratu gabe dagoela, eta gainera ez duela arroinik beste biek bezala, Ez daukala
baserik esango dugu, bai? Orduan ikusten dugu, sinpleena izango dela doriarra. Korintiarrak eta joniarrak aldiz, bai daukatela oinarri bat, arroina deituko dioguna, bai? Fustea ere izango dute biek meagoa, eta fijatu behar gara kapitalean ondo ezberdintzeko, bai? Zergatik, bueno, joniarrak izango dituelako bi volutak kiribildu, hemen ikusten duzuen bezala, eta aldiz, korintiarrak izango dituela hemen abanto ostoak. Oso ondo desberdintzen dira. Amaitzen goaz eskulturarekin, eta hemen desberdinduko ditugu aro arkaikoko, klasikoko eta helenistikoko eskulturak. Goazen arkaikokoekin. Hemen ikusi alditugu kuroi eta korai, gizon biluziak eta emakumeak. Eta fijatu zaitezte aurpegian. Hemen ikus dezakezue nola erabat inespresiboa diren, ez daukate inongo adierazkortasunik, oso zurrunak, ez daukate mugimendurik, bai, oso estatikoak dira, bai, egia da, oin bat apurtxo bat aurrerago, hori da izango duen mugimendu bakarra, eta gainera ikusiko dugu irribarre arkaiko hori adierazkortasunik gabekoa eta erabat antinaturala, bai? Orduan, nahiko erresa da antzemateko, bai? Eta emakume hauek izango ziren, apaiz modukoak. Joango gara, garai arkaikora. Garai arkaikokoak askoz ere naturalagoak dira, eta ikusten duzu gorputz idealizatuak irudikatzen zituztela, bai? Proportzio perfektuan, eta kanon hori, kanon perfektua bilatuko zuten, bai? Askoz ere mugimendua ja ez dira estatikoak, askoz mugimendua adierazten dute, hemen ikusten zen oso ondo ikusten da diskoboloan, bai? Eta alere, ez dute izango, adierazkortasun gehiago, baina ez dute uste sentimenduak adieraziko. Eta sentimenduak bai adieraziko direnak garai helenistikoan. Hemen ikusten dugu argita garbi, Lakonte eta haren semearen eskulturan nola oso ondo ikusten den. Ikusten dugu ja sufrimenduaren aurpegian sufrimendu hori, eta mugimendua baina perfektua izango da, bai? Eta ez dira gainera eskultura isolatuak izango eta elementu gehiago izango dira. Eta amaitzeko, ja bukatuko dugu hemen jakintzekin. Izan ere, zientziaren oinarriak ezarri ziren antzinako Grezian eta aurrerapen handiak egin ziren arlo ezberdinetan. Fizikan, komentatu beharko dugu, Arkimedes, historian, lehenengo historialaria izango dena Herodoto, medikuntza zientifikoaren sortzailea izango dela Hipokrates, astronomian Miletoko Tales, baina lehen aipatu dizuedan Apatia ere astronoma izan zen, eta matematikan amaitzeko Pitagoras, Pitagorasen teorema ikasi duzuela. Oso ondo, hori zen da dena, eta animo, agur!